Egia esan bizitak guarda zobilek eta etortzen ziren ordu Durangon ziena, gogoratzena, gogoratzen diez, berak kontetuzten, esatuzten, Ekiabien gabeko amarretan, patrulla bat Ekiabien, Durangotik, Matianatik, bi etortzen ziren, da esatu ziren, oiga, señora, me tiene que firmar aquí en el documento este que cómo hemos pasado la patrulla por Rabadiño. Esatzen bien, amak firme Ekiabien, claro, zer, amak firmau. Da, bueno, hoy erakutsi biztezu etxiez, zu zara hija de rojos. Da, zuk badakiu hemen armak eta goten ziena. Da, etxera joen da, hemen ez dugu zebe, da, goten zien, begira, zeo zer duen. Behien osan taberni ekitin ginen, da, roteri zebe bai. Orduan, antzine beha, ekitin ginen. Da, orduan, hemen ez dugu armak eta dola guzaik. Bai, ez dau, la cosa que esan egoten ez da. Zeikia egin, beti joten ziren. Eta hori pasatzen zen zarri? Ni birrikin irubider konte uste hori pasatzen zala. Osa, konte uste, hilibetera ero, beti pasatzen zinien, beti joten ziren etxera. Armai dauen, ez dauen, bontxe, hoxe bigilantzia. Da, beste zabatzu bekitea bezan, zeudaletxeek eta barreetan egotan zenien, saskara botata bizan jentiek gara, iturritxik izego zanan. Da, aguasileko eta esan, oye, tengo una denuncia. ¿Y qué? Pues si estás echando zaborrak botaten dabila barrean. Esan, nizena botako izan bertan izan dute. Faltzu edan, sekula izan haiek eta multak izan zebez. La cosa que hoxe udaletxetik,